Alokairu honek esaten duna da zure diru sarreren 30% izango dela alokairuan. Orduan, ematen zian bizitzeko gero egia da direla 30% alokairua eta sartzen dira ere 80 euro komunitateko gastuetan. Orduan, praktikamente ja dira 40%, gero argia, ura eta eguneko bizitzaren gastuak. Oraingo martxoan langabezian geratu nintzen, kontua da zure diru sarrera kalkulatzen dituztela aurrek urteko zure baldintzekin, ez? Eta orduan nireak dira 2015koak. Ze gainera aurreko urte honetan ez dituzte berrikusi ingresoak. Orduan urte honetan martxoan langabezian geratu nintzen, orduan nire egoera aldatu da, baina ez dago, ez didate berriro, alokairua ez da moldatzen benetan zure momentuko egoera sozioekonomikora, baizik eta aurrek urteko baldintzetara. Eta orduan zer gertatzen zait orain niri, hori, langabezian egon naiz, orain beste kontratu bat lortu dut, unibertsitatean, nik hori soziologia egin nuen, da orain nabil ordezkapen bat egiten, lanaldi partziala da, eta orduan nire ingresoak ez dira 500 eurora heltzen. Orduan zer gertatzen da, momentu honetan hori nire ingresoak ez dira 500 eurotara heltzen, eta aldiz nire alokairua badira praktikamente 400 euro, gehi argia, ura eta eguneroko azkenean ditut 125 euro bizitzeko eta horrekin argia ordaintzeko, ura ordaintzeko eta garraioa, leioan lan egiten dut. Orduan, momentu honetan, niretzako ez da alokairu sozial bat. Duela urte batzuk udaletzak esan zuen pisu hauek ikaslentzako izango ez direla, eta bazeuden alkiler batzuk oso gutxi ordaindu egin behar zenuela, baina badirudi kriston gauzak eskatzen zituztela hemen egoteko. Eta orduan daramate gutxi gora bera 6 urte inor hemen egon gabe, eta esan genuen ikaslentzako da, eta badago jendea behar duena pisu bat, eta ekonomikoki ezin duela. Eta erabakik genuen gure kabuz egitea eta saiatzea berse gertatzen zen, ez? Egia esan lehenengo momentuetan bai zegoen nahiko 4 pertsona sartu ginen bizitzera, eta nahiko komunikazioa zegoen Santxe 21ko jendearekin, hori pisuak ikusi genituen, esan ziguten hori edo zer gauza txarto baldin bazegoen etxean edo jartzeko beraiekin kontaktuan, uste dut problemaren bat egon zela, baina ora txikia eta konpondu egin zuten. Baina gero denbora aurrera joan ahala, hori, 2 pertsonek alde egin zuten pisuetatik, ze arazoak egon ziren internetarekin, esan ziguten konponduko zituztela arazoak, baina ez dituzte konpondu, 2 urte pasatu dira eta oraindik ez dituzte konpondu. Eta, kontu ezberdinak zirela eta 2 pertsonek utzi zuten pisua. Eta, urte eta pikoan, 2 pisu horiek egon dira hutsik. Eta berez, oinarrietan jartzen zuen, zuk pisua usten baldin bazenuen, zozketa egin zenean, zerrenda bat zegoen, eta hor, itxaron zerrenda bat ere, 4 pertsona sartu ginen, baina jende gehiago zegoen ere hor zai. Eta 2 pisu usten dira, baina ez da beste inor sartzen. Zergatia, ez dakit, denok bizitza da, zuk ikastea, lan egitea, familia bat eukitzea, dena ordaintzea, baina azkenean dena mafia bat da, ni pentsatzen duena. Azkenean Iberdrolak pilo bat dirua eramaten du, Santzen 21 bera nola dagoen, ezin dugu esan gobernua oso garbi dagoela. Orduan, uste dut alternatiba moduan oso ondo dagoela, zure kabuz egitea, zuzaiatzea, lantzea, ez da errezena, egia esan da ez da errezena, baina bai uste dut alternatiba bat dela, desberdina. Emantzipaziorako daukagun aukera bakarra, ez baldin badira olako politikak, ze da, ez? Ze bestela niri planteatzen zaidana da, berriro gurasoen etxera itzultzea. Eta ez da nire intentzioa. Orduan, hori, esango nieke, edo egiten dute benetan alokairu sozial bat, soziala, zentzua,
pentsatzen etxe bizitza eskubide bat dela, eta ez dela karitate kristaua. Eta horretan, hori horrela baldin bada, alternatiba bat izango da, edo behintzat gure egoera arintzeko tresna bat izango da. Bitartean, okupazioa izango da ere beste tresna bat, gero eta gehiago erabiltzen ari dena, eta ikusten ari dena, usten diguten alternatiba bakarra dela momentu honetan. Galdera da zergatik ez? Azkenean pisu pilo bat daude jenderik gabe, daude hor utzik, ez dute zer egiten, 6 urte edo 12 urte edo 20 urte edo gehiago daude utzik eta ez dute inor erabiltzen. Galdera da zergatik ez. Gazte emantzipaziorako sarea, Gasteizko Gazteriari zuzenduta dagoen sare bada, zeinaren helburua alde batetik Gasteiz mailan hutsik dauden etxebizitzen salaketa publikoa egitea den, eta bestetik gazte problematika honi erantzun kolektibo bat emateko zuzenduta dagoen sarea da. Berez, nik uste dute emantzipaziorako eskubide honen inguruan eztabaida sortu behar dela. Ez dakit Gasteizko Gazteria kontziente den bere egoerataz, eta horretarako nik uste dut eztabaida hori sustatu behar dela gazteriaren artean, konturatzeko emantzipaziorako gaitasuna dugula eta okupazioaren alde egiteko autua har dezaten. Gazte emantzipazioko saretik deialdi zabala egin nahi zaio Gasteizko Gazteriari, alde batetik emantzipaziorako aukera zabaldu nahi diegu Gasteiz mailan dagoen ikasleriari edo gasteiztarra izanik emantzipaziorako aukera aurrera egikaritu nahi duen orori, eta bestetik etxe bizitzaren problematika aurrera edo etxe bizitzaren problematika jorratu nahi duen orori, ateak irekitzen dizkiogu gurekin harremanetan jartzeko eta gurekin parte hartzeko.